mailan dauden bi emakume hauek, bi emakume indartsu hauek, zeinekin pentsatzen dut laguntasun baten hasia errotzen dabilena eta esan behar dut orain dela gutxi ezagutu ditudan emakumeak direla eta nik ez daukat haien kurrikulu luzerik, nik ez daukat informazio lan estandarrik euren aurkezpena egiteko, beraz zelan ezagutu egin ditudan nik azaldu egingo dizuet. Alde batetik, Itziar Salegi Egoa Institutotik ekainan antolatu genuen giza eskubide eta memoriaren inguruko ikerketa feministari buruzko mintegi baten ezagutu nuen. Bera azaldu zenean gure mintegi horretara eta, hortxe izan zen lehen aldia eta bigarrena izan zen ekainean emakume espazioaren agerketa publiko bat egin genuenean, bera ostera etorri zen entzute aktibo baten aritzera eta parte hartzera gurekin ere egun horretan. Holan, hasi zen harremana eta konturatu nintzen berehala apertura eta irekiera handiko emakumea dela, jasotzeko ere eta entzuteko ni neu behintzat beste kide batzuekin lantzen dugun gatazkaren inguruko eta bakegintzaren inguruko irakurketa feminista, ez? Irekiera erakutsi zeniala hasieratik horretan murgiltzeko eta elkarrekin hausnartzeko eta nik uste horretan ere bide bat egiten ari garela, ez? Gero jakin izan nun naturopata dela, gero jakin izan nun psikoterapeuta dela, jakin izan dut ere gero alaba bat daukala, eta nire pertzepzioa Itziarri buruz memoriaren aldeko aktivista sutsua eta konbentzitua dela, eta konbentzituta dagoela erramenta gisa erabili behar dugula egia eta justiziaren bidean, eta oso ikusten duela, eta atzo bere interbentzioetan ikusi izan zen, etorkizunari begira edo etorkizunaren mesedera, zerbitzura jartzen duela memoria. Berak ere errepresentatzen du niretzat, feminismoak hainbeste hamarkadataz jada planteatzen ari dena, ikusten ari aztertzen ditugunean gatazka bortitzak eta bake prozesuak. Hausnarketak azkenean feminismoak izendatu duen egunerokotasunaren politikatik etorri behar direla, eta horrek zenbait partikularitate eskaintzen dizkigula. Eta nik uste Itziarrek horixe bera egiten duela. Egunerokotasunaren politika daukala ardatz bezala, eta bere kasuan eta Mikel Salegiren arreba izanik, irailekoa, Guardia Zibilak irailekoa, hausnarketa interesgarriak egiten dituela mina eta dolu hori sakonki emozionala den bizitzaren alderdi hori zelan bihurtu ekimen eta akzio politikoa. Orduan, nire ustetan ere bere interbentzioa horretan sakontzekoa izango da, eta nik uste horrek ere zentzua ematen diola Maionen izenburuari, ez? Kontakizun psikopolitikoak indarkeriaren aurrean. Eta Julia ere, orain dela gutxi udaberrian ezagutu nuen, baita ere, Egoan antolatutako, Donostian antolatutako, erresistentzia feministei buruzko solasaldi batzuetan. Bera, Intxorta, 1957ko kultura elkarteko kidea da, eta bera da Euskal Mugimendu Feministako kidea ere, eta berak hartzo bertan berriro hitz egiten genuen hori buruz, zelan bere bizi esperientziaren parte da, feminismoaren irakurketak egite honek zeharkatzen duela zure ekimen ardatz beste guztiak, ez? Eta beraz, memoriaren aldeko ere aktivista politikoa denez, begirada hori ezartzen gehitzen dio bere ekimenari.
Bera, hainbeste ikertzen ibili da, ikertzen jarraitzen du, adibidez, Elgetan fasismoaren kontrako erresistentzia gunea bihurtu zeneko momentu hori, eta bertan parte hartu zuten pertsona eta eragile desberdinen erreskatean. Eta horien artean emakumeen paper aktiboa zein izan zen ere errekuperatzen dabil. Atzo bai esaten zen, zelan gizonezkoak frontean emakumezkoak atzeguardian edo eratzen zirela, baina berez atzeguardian barik frontean ibili ziren emakumeak paper eta aktivitate desberdinak egiten, ez? Paper aktiboa berreskuratzeko bere esfortzu honek ere erremetitu egiten dit feminismotik aldarrikatzen den agentzia ideiara, eta atzo eztabaidan ere atarazan, kontuz ez erortzean emakumezkoen biktimizazio permanentean, ez? Eta hori, arrisku erreala da, eta hainbatetan eta hainbeste ere mutan gertatzen da, baina feminismoaren aldarrikapen zentrala da, emakumeon izate eta sujeto politiko, historiko, sozial, ekonomiko izate hori. Orduan, errepresentatu egiten du niretzat Juliak ideia honen defentsa. Besterik gabe, hitza emango diot Itziarri, ondoren Juliari, eta borobiltzeko eurak entzunta gero denbora sortatzen bada, saiatuko naz atzoko kontu batzuei ariak botatzen eta uztartzen gaur entzungo ditugunei. Eskerrik asko zure hitzengaitik erantzun. Bueno, azken bederatzi hilabetetan prestatutako kontakizuna irakurriko dizuet. Ez da bat ere erraza izan, psikoterapeuta naizenez nire barne mundura barrendu naiz minari aurrez aurre begiratzeko, gero zuekin partekatzeko. Beraz, hemen doanik prestatutakoa. 3 arrazoi ditut hemen egoteko. Nire anaia Mikelekin daukadan konpromesu sakona, bere heriotza alferrikakoa ez izateko. Nire amari eta nire bi aizpein, Nekane eta Miren, bihotzeko omenaldia egiteko elkarrekin egin dugun bidearengatik. Estatu indarkeriaren biktimei ahotsa emateko. 80 urteko isilunea, abandonua eta humilatzen jasaten ari garelako. Kontakizuna nolakoa izan behar du, zertarako. Garbi daukat ez natorrela biktima bezala pena ematera. Kontakizunak, pentsamenduak eta emozioak egiteratzen ditu. Oso zaila da terrorea eta mina adierazteko hitzak aurkitzea. Bizi izandakoari argia emanez eta kontakizuna eraikiz, biktima sendatzen hasten da. Duintasuna eta errespetua itzultzen dizkigu. Bizi izandakoari zentzua ematen laguntzen digu. Entzulea barrutik aberazten du. Demokrazia eta bakearen konpromesua hartzera giratzen du. Hau da nire kontakizunari jarri diodan markoa. Indarkeriaren esperientzia barneko mundu nahasi, ilun eta mingarri batean dago. Kontakizunak sendagarria izateko, pentsamenduei emozioak erantzi behar dizkio. Kontakizun psikopolitikoa egingo dut. Kontakizuna mundu pribatuatik atera behar da, publikoa, kolektiboa eta politikoa bihurtuz. Estatuak krimenak esparru pribatuan mantendu nahi ditu. Arma politiko bat da, biktimak bakartzen gaitu. Demokrazia eta giza eskubideak defendatzeko herritarren kohesioa murrizten du. Mikel biktima politiko bat izan zen, ez zen trafiko istripu batean hil. Estatuaren segurtasun indarrek eraizuten. Egiaren errepresioak eta gezurrak berbiktimizatzen gaituzte. Benetako kontakizunak errespetua eta duintasuna itzultzen digu.
Gizartea eraikitzeko kontakizuna izan behar du. Biktimak defendatzea ez da gu defendatzea bakarrik. Demokrazia eta guztion giza eskubideak defendatzea da. Kontakizun demokratikoa eta giza eskubideetan oinarritua izan behar du. Bestei eskatzen dudana nik ere bete behar dudalako. Esperantza indar oso kementzua da. Ai, barkatu hau, erantzunitasunarekin, ez dizut hori bez. Esperantza indar oso kementzua da. Mundu hobeago bat posible dela. Sinisten duzunean, bizi indarrak ematen dizkizu. Elkarrizketa, bakea eta bizikidetza eraikitzeko kontakizuna egingo dut. Gorrotorik eta mendekurik gabe. 74ko, abenduaren 18an, Guardia Zibilek Errekalden jarritako kontrol ikustezin batean Mikel, nire anaia erail zuten. Balaz josi zuten, 17 tiro. 21 urte besterik ez zituen. Marinako Instituto Sozialeko funtzionarioa zen. Lankide batzuek oposaketa gainditu zituzten, hori ospatzeko afaria zuten aginagan. Gau, iluna eta euritzua zen. Poliki zetozen errepide nagusi batera heldu behar zirelako. Eskema biarioa da, zakit ondo ikusten da. 3 kotxeetan zihoazen. Aurreko biak kontrolean geldituta zeuden, beste batzuekin batera. Bazterbidean zeuden abizu seinale eskazak, 70-40, eskutatuta gelditu ziren. Guardia Zibilek ez zeukaten seinale argidunik. Mikel 3. kotxean zetorren, kamioi batera atzetik. Posizio hori, hau, erail ondorengoa da. Hor gelditu zen kotxia. Ikusten duzuenez, ez zuten kontrola gainditu. Guardia Zibilak bat izan ezik, bazterbidean zeuden ekizoiek dira. Bidariaren dokumentazioa kontrolatzen, ez zeuden kaltzadan. Lankide kaboari esan zioten, kaboa ikusten dezuten untzegoen, esan zioten, afaltzetik 3 kotxe zetozela, funtzionariak zirela, Mikelena 3. kotxea zela. Kaboak bazterbidetik alto eman zuen, taldeko 2 kotxeen artetik errepidera irten gabe, inongo seinale argidunik egin gabe, ezin izan zuten ikusi. Tiro egin zuten, gidariak segituan frenatu zuen, galtzaran ondo markatuta gelditu zen frenadaren arrastoa. Ez zutela kontrola saltatu nahi frogatuz. Ez zuten kontrola gainditu, ez da han geldirik zeuden kotxeak ere. Tiroz josi zuten, hil zuten. Oso gertutik egin zuten tiro, aurretik eta eskubialdetik. Hiltzera bota zituzten tiroak. Kurpiletan ez zegoen tirorik. Mikel kopilotoa zen, gidaria erregimeneko gizona. Guardia Zibileko zuzendaria izandako Topete Aramuru generalaren iloba. Sekulan ez zuen kontrol bati salto egingo. Ama Gipuzkoako gobernadore zibilarekin eta Burgoseko 6. erregioaren koronel auditorearekin egon zen. Biek esan zioten, kontrolak ez dira abisua emateko jartzen, baizik harrapatzeko. Mikelen lankide batek zera kontatu zigun. Tirone ondoren erabateko isiltasuna egin zen, kotxeraino joan ginen korrika. Hasieran Guardia Zibilek geldirik eta isilik gelditu ziren. Segidan, eraman ezazue oiukatu zuten, Mikel seinalatuz. Errepidean, abandonatu zuten hiltzeko zorian beharrezko laguntza eman gabe. Guardiek froga guztia kontrolatu besterik ez zuten egin, kaskilo guztia jaso, gidaria atxilotu. Lankideak izan ziren ospitalara eraman zutenak. Bidean, Polizia Nazionalaren beste kontrol batekin topo egin zuten. Han, 10 minutu luze eduki zuten odolgabetzen zen bitartean. Betirako geldituko zaigu zalantza. Ez balute gelditu, bizirik atera zitekeen, beraiek ere Mikelen heriotzaren erantzuleak dira. Ospitalara iritsi ginenean dena poliziak hartuta zegoen, ez zeuden guri laguntzeko, ez zeuden gu babesteko. Mikel baituta izan zen, ez ziguten ikusten utzi. Han ginen bitartean gorpuan lapurtu zuten, hilerrira eraman zuten. Ara joan ginen, poliziak hartuta zegoen. Hor ere ez ziguten ikusten utzi. Lurra eman nahi zioten guk ikusi gabe. Gestio asko egin ondoren lortu genuen. Ezin dut adierazi ze gogorra eta mingarria izan zen hilda ikustea. Tiroz josita, gutxi aurretik bizitzaz beterik zegoenean. 21 urte besterik ez zituen eta bizitza osoa aurrean.
Estatuaren krimen bat izan zen, krudela, ankerra eta miserablea, zigor gabea. Funeralean ere ez ziguten bakean agurtzen utzi, masakatu gintuzen izugarrizko krudeltasunarekin. Polizia armatuaren antolamendua gerra egoera zirudien. Irteeran lehenbizi zibil armatuen talde bat zegoen, gero polizia pilo bat armatuta, metralletekin, pistoletkin, horrekin, pasillo bat egin ziguten. Pertsona baketsuak izugarrizko krudeltasunarekin jotzen zituzten, haurdunak, umeak, adinekoak, izua, panikoa edatu zen. Masakre honen emaitza ikaragarria da. Ama jotzen hasi ziren. Bere lankideak larrituta esan zien, ez bera jo, ama da, ni jo. Eta horrela egin zuten, haurdun zegoen eta bere umea galdu zuen. Balkoi batetik begira zegoen adineko emakume bat jasotzen ari zen inpresioaren gatik, bihotzeko batez hil egin zen. 200-etik gora atxilotu egon ziren eta zauritu ugari. 12 bakarrik ausartu ziren ospitalera joaten. Horietako batek begi bat galdu zuen. Hau da egin behar izan dugun ibilbide judizial gogorra. Instituzioak sekulan ez ziren egon Mikeleren alde, gure alde. Bere hiltzaileen alde egon ziren. Inpunitatea erabatekoa izan da. Ez da bakar bat ere kartzelatik pasa, ez dira epaituak izan. Epaitegien aurrean aurkeztutako salaketa guztiak artxibatu zituzten. Erailketa, funerala, amari egindako mehatxuak, amari eragindako lesioak. Funerala ondoren lehenbiziko herri kereila egin zen. 150 ausartek erailketa eta funeraleko sarrazkia salatu zuten. Kontakizun beldurgarriz, artxibatuta izan zen. Bakarrik justizia militarrak epaitu zitzakeen, baino ez zuten egin. Epaiketa bakarra gidariaren aurkako gerra kontseilu bat izan zen. Froga faltsuak bilatu zituzten. Jatetxera joan ziren alkohol askoren faktura bat eskatzera. Mozkorra gidatzea leporatu nahi zioten. Hain nabaria izan zen erantzula etzela fiskalak, militarrak. Gure testigoak entzun gabe, epaileari absoluzioa eskatu ziola bere aldeko aipamen guztiekin. Estatuaren aurkako bide zibila besterik ez zitzaigun gelditu. Estatuaren erantzunkizula lortu nahi genuen prozedura judizial batean. Epaitegietan 10 urte luze ondoren, auzitegi gorenak estatua zigortu zuen erantzule subsidiario bezala. Borrokate ondoren zerbait lortu genuen behintzat. Zerbinirik kereila aurkezteko oso lagungarria izan zaigu dokumentu guzti hauek. Oraingoz, bera eta justizia argentinarra dira gure esperantza bakarra. Amnistia legea indargabetzea beharrezkoa da. Estatuko kriminak ezin dira amnistiatu. Eta bitartean erakunde euskaldunak kereilan sartzea eta kereilariak babestea eskatzen dugu. Hauek dira Mikelen erailketaren hiltzaile zuzenak eta zeharkako arduradunak. Guardia zibilak, polizia armatuak, franko eta frankistak. Estatuko segurtasun indarrak demokratikoak izan behar dute. Hiritarrak gera boterea haietan delegatu dugunak legea defendatzeko. Ez da gobernua boterea ematen diena, gure izenean egiten dute eta guztion diru publikoarekin. Polizien giza eskubideen urraketak ikaragarri larriak dira, ezin dugu impunitaterik onartu. Duela 2 urte EITB-en elkarrizketa bat egin zidaten, grabaketa ikusi nuenean unkitu nintzen. Zirudien beste pertsona batek bizi izandako basakeria entzuten ari nintzela, eta pentsatu nuen. Jo itzi, haze amez gaiztoa, ze gaizki pasaduzun, ze gogorra etxekoentzat, nola utzi diogu, nola lortu dugu gu oneraino iristea. Eta konturatu nintzen etzela Mikel izan biktima bakarra. Familia osoa izan ginela jasandako biolentziaren protagonistak. Biktimak direla ez dakiten guztien oroimenez dator hurrengoa. Biolentziaren eragina zirkulo konzentrikoetan handitzen da. Haien barnean pertsona ugari hartzen ditu maila desberdinetan. Ingurune soziala biktimizatuta gelditzen da. Biktima leherketaren zero zona da. Familia lehenengo zirkuluan kokatzen da. Mikel erail zuten, gu zuntzituta gelditu ginen. Biktima guztio gara. Impotentziaren sensazioa erabatekoa da. Familia sok egoeran gelditzen da. Blokeatuta, zinezi ezinik, babes gabe.
Argazki hau erakusten dizue guk asko maite dugulako. Hau da indarkeriak hautsi zutena, gure familia. Gure burua berregituratu behar izan dugu Mikel gabe. Eta gabezi hori etengabeko elementu desestabilizatzailea izan da. Aita bihotzekoak eman da hiltzen Mikel baino 2 urte lehenago. Bere bihotzak ezin izan zuen horren beste sufrimendu jasan. Gerra, 6 urtez gartzela heriotza zigorrarekin, lan gehiegi egin, familia aurrera ateratzeko eta azkenik langabezia. Bere izenean omendu nahi ditut berak bezala askatasunaren, demokraziaren eta justiziaren alde borrokatu dutenak. Baitere oraintxe bertan langabezia eta injustizia sozialaren indarkeria sufritzen ari direnak ere. Indarkeriak bizitza lehertzen du, txikitzen du. Familia mina da. Zuia ez zara berdina. Inguratzen zaituena ez da berdina. Egunerokoak zentzua galtzen du, ez nuen bizitza ulertzen. Zergatik egiten du barre jendeak, ez aldira konturatzen Mikel hil dutela? Errotzea, segurtasuna eta konfidantza gizakiaren oinarrizko beharrak dira. Biolentziak deserrotzen zaitu, mundua ja ez da zure etxea, arriskuan eta mehatxatuta sentitzen zara. Estatuko terrorismoaren krimenak larrienak dira. Instituzioak babestu beharrean mehatxatu, torturatu, hil egiten zaituzte. Justiziak ez zaitu defendatzen. Erabateko babesgabetasuna eta ikara sentitzen duzu. Eta bapatean ez duzu Mikel bizirik gogoratzen. Heriotzaren trauma besterik ez da gelditzen. 42 urteetan zehar, bombardatzen zaituzten irudiak kontrola, bere gorpua, tiroak odola dira. Mikel ja ez da Mikel. Guardia Zibilak eraildako Mikel bihurtzen da. Mikel ez zuten 74 bakarrik hil. Mikel egunero hil dute esnatu eta ez dagoela konturatzerakoan. Beti faltan izan dugu. Duela hilabete bat BBC-ko irratiak entrevista bat egin zidan, Amaia Medio, galdera asko. Hauetako bat, ea Mikeli zer gustatzen zitzaion egitea. Ze zaila. Ez nengoen horretarako prestatuta. Hiruaizpak oso ondo gogoratzen ditugu heriotzaren gauza txikienak ere. Mikeli buruz hitz egitarakoan hauek dira gaiak. Heriotza, Guardia Zibila, nola lortu justizia, nola defendatu Mikelen burua, nola lortu bere heriotza ez alferrik izatea. Mikelek bizirik pasazituen 21 urteak ere lapurtu dizkigute. Gure etxera justizia eta bakea iristea nahi dugu. Mikelekin bizitutako 21 urtetaz hitz egiteko, ez abenduak 18 madarikatu egunetaz, ez da ere bere eraiketaz. Estatuko terrorismoaren biktime pairatu dugun trataera miserablea izan da. Abandonua, humilazioa, isiltasuna, gezurrak. Zauriak ezin dira horrela itxi. Tratu diskriminatzailea jasotzen dugu. 2. mailako biktimak bezala tratatuak gera. Demokratikoki tratatuak izatean merezi dugu. Berdintasunez, duintasunez eta errespetuz. Biolentziak muturreko emozioak sortzen ditu. Biktimen oreka eta ongizate emozionala izugarri zailduz. Trauma fisiko batean ezurrak gaizki soldatzen badira, berriro utzi behar dira posizio egokian jartzeko. Trauma psikikoekin gauza bera gertatzen da. Tunelak oso ondo irudikatzen du biktimaren egoera. Hurrengo hilabeteetan, urteetan tunel ilun horretatik ibili beharko du. Ibilbide hori latzagoa eta luzeagoa izango da gaizki hornituta baldin badoa. Bidean galdu daiteke edo bidaia betiko iraun dezake. Gainera ez baldin badu instituzioen laguntza, ez baldin baditu egia, justizioa eta erreparazioa, ez da sendatuko. Zauria odoletan jarraituko du. Ibilbidea oso mingarri izango da. Ezinezkoa da esperientziatik ihes egitea. Tunelan pasatzen den denbora duelua era osasungarrian bizitzeko da. Irteera bizitzaz berriro maitemintzea suposatzen du. Minaren energia bizitza sortzeko energia bihurtuz. Hau da Euskal Herriaren minaren grafikoa. Milaka gaude zero zona edo batean kokatuta. Noski biktima guztia sartzen ditut. Baina gizarte guztia dago minduta. Uinak guztioi iritsi zaizkigu. Indarkeria politikoaren biktima guztien mina ez bada sendatzen ez da bakea sendotuko. Biolentziaren ondorio batzuk komentatuko ditut.
Beldurrak eragin paralizatzailea du. Trauma bortitzak alerta egoera larria sortzen du. Biziraupen instintuak zerotik egunerako alerta maksimoaren ibilbide handi bat egiten du. Behin bide hori ibilita, edozein arazo txikiak alerta maksimoaren egoera inkonsientea eragin dezake. Ez dago barne bakerik. Tristezia sakona bizitzaren zentzua galdu arte irristatu daiteke. Naturopatian garbi dugu gaixotasunen eta emozioen erlazioa. Gaur egun medikuntza ofizialak ere onartzen du bizipen traumatiko batek minbizia sortu dezakela 2 edo 3 urte ondoren. Psikoneuroendokrino immunologia, emozioak, nerviosistema, hormonak eta defentsen lotura ikertzen du. Zientifikoki egiaztatu du emozioen biokimika gorputzean. Garbi utzi du gaixotasun asko gaitz emozionalen ondorioa direla. 2 adibide. Gibela amorruarekin lotuta dago. Biktimak amorrua, haserrea, frustrazioa sentitzen du. Adierazteko bide onuragarria bat behar du. Bestela gorrotoaz eta mendeku egarria sustelduta gelditu daiteke. Baina amorruaren errepresioaren bidea ez da ona ere, autoagresioa bihurtzen da. Oso zaila da amorrua kudeatzea. Bere gestio txar baten ondorioz gaixotasun hepatiko ugari sortzen dira. Sufrutzen dugunean non dago mina, non sentitzen dugu. Ez dago kanpoko espazio batean, gure gorputzan dago. Min psikikoa, min fisikoa da. Amak gorputzaren min latza jasan zituen hil arte. Bere bizitzaren urte askotan analgesikoak hartu zituen. Ez zegoen balsamorik bere seme bakarra asesinatuta galtzearen mina leuntzeko. Indarkeriak eragiten dituen emozioak kudeatzea ez da batere erraza. Terapeuta batengana joanez gero kontukin ibili behar dugu. Los efectos psicológicos de la represión política liburu zoragarri argentinar bat da. Plaza de Mayoko amekin batera lan egin zuten terapeutek idatzi zuten. Ikuspuntu politiko eta kolektiboa hartu zuten abiapuntu bezala, ez gaixotasuna edo banakotasuna, kontzeptuak. Han irakurri dezakegu. Podemos afirmar que las implicaciones psicológicas de la represión no pueden ser consideradas dentro de la categoría de enfermedad y por lo tanto de cualquier clasificación psicopatológica, sino como efectos de una situación de emergencia social. Biktimei kokapen politiko bat eskaini zieten eta horrekin duintasuna eta errespetua. Behin irratian entzun nuen, beste gauza da, psikologo batzuek guraso desagertuak dituzten haurren sindromea identifikatu zutela Argentinan. Mina eman zidan, asko azarretu nintzen, ze krudela, beraz, sintoma berberak aurkitu dituzue, ze azkarrak. Ez dira gaixotasunaren sintomak, muturreko violentzia miserablea sufritu dituen gizakien sufrimenduaren sintomak dira. Gaixo balego bezala tratatzen zaionean bere egoera berbiktimizatzen egiten zaio eta bere egoeraren errudun sentitu arazten zaio. Bere baitan zerbait ez egokia gertatzen dela sentitzen du, baina ez dago gaixorik, sufritu egiten du. Bere egoeraren errudun bakarra biktimarioa da, ez biktima bera. Biktimak askotan biktima florero gizartzen gaituzte. Biktimei buruz hitz egiten dute, baino ez gurekin. Errekonozituak eta entzunak izan nahi dugu. Historiaren museo biziduna gera, el museo de los horrores. Ez itxoin gu guztiak hilarte, badugu zer esan, badugu zer eskaini. Gehiegi hil dira errekonozimendurik gabe. Hitzak egoera diagnostikatzen du. Biktima alda hitz egokia, ez. Biktima, biktimarioaren ekintza bortitza jasotzen duen agente pasiboa da. Boterea ez da berea. Biktima ahuldadea, pasibotasuna eta sumizioarekin identifikatuta gelditzen da. Nik biktima bezala tratatu izatea bakarrik hizkera politikoan, legalean eta judizialean onartzen dut. Ez maila pertsonalean. Ez gara biktimak, gure historiaren protagonista gera. Biktimak izatetik, biktima hoiak izatera eta azkenik erresilienteak izatera pasatu gara. Erresilientzia psikologiko hitzak materialek duten erresistentziatik dator. Hautzi gabe jatorrizko forma berreskuratzen duten materialek. Gu ere ez gara hautzi. Diktadura, transizioa eta demokraziari buruz gauza gutxi batzuk.
Alemanian eta Italian fasismoari irabazi zitzaion, ez horrela Espainian. 40 urteetan zehar diktadura fasista basati bat mantendu zen. Urte horietan ez genuen errepresioa bakarri sufritu, manipulazio ideologiko fasista latz bat sufritu genuen. Okerrena da ez garela konturatzen frankismo eta ondorengo postfrankismoaren eraginez gizartea oraindik noraino dagoen baldintzatuta. Transizioan ez zen estatu frankistaren kloaken depuraziorik egon. Estatuko segurtasun indarretan hiltzaile eta torturatzaile berberak jarraitu zuten. Botere politikoaren organuetan jarraitu zuten. Ez ziren krimen frankistak eta golpistak ere pertsegitu, zeren gerra zibila ez zen gerra zibila bat izan. Gobernu demokratiku baten aurkako estatu golpea izan zen. Eta gerra golpisten eta demokraten arteko izan zen. Transizioan ez ziren kontuan hartu biktimak, ez zen paktu sozial bat egin izan. Elite politiko batzuen artean bulegotan paktatu zen. Urte hauetan biktimarioekin bizitzea jasan behar izan dugu, boterean ikusiz. Ez da bakarrik ez zirela epaituak eta zigortuak izanez, boterea mantentzen sarituak izan ziren. Eta amnistia legea ze inozoak izan ginen. Askatasuna, demokrazia eta legalitatearen defendatzaileentzat zela uste genuen. Ondo engainatu ziguten. Golpistak, torturatzaileak, hiltzaileak ez epaitzeko balio izan zuen. Kriminala justiziaren aurrean blindatuta gelditu ziren. Beraz, egia da Franco zioen bezala, todo quedó atado y bien atado. Baina lesa humanidad bezala izendatzen diren krimenek ezin dira zigorrik gabe gelditu. Estatuko krimenen biktimek tratutxarra jaso ditugu demokraziaren aldetik. Urte guzti hauetan abandonatuak izan gera, erakunde espainolen aldetik naiz euskal erakundeen aldetik. Egia esan orain, bide berri batean gaude, hori ere esan behar dut. Instituzio demokratikoak ez dute inoiz justizia bilatu, ez dute amnistia legea aldatu. Orain, egia justizia erreparazioa eskatzen ditugu, baina zer da erreparatzea? Erreparatzea posible dela adierazi nahi du. Ezinezkoa dela saldu nahi dut. Ez da posible atzera joan eta bizitza zegoen bezala jarraitu. Mikeli 40 urte lapurtu dizkiote, eta guk egunero bere falta sentitu dugu. Biolentziak bizi osorako aldaketa pertsonal sakonak sortzen ditu. Lortu daitekena zauriak ez hainbesteko mina ematea da. Familia askoren esperantza, sendatzailea hilketa alferrikakoa ez izatea da. Demokrazian sakontzeko balio izatea. Gizartean kultura demokratiko sendo bat sortzea. Gure seme-alabei gizarte hobeago baten testigoa ematea. Erreparatzeko baltzamo sendatzailea egia eta justizia dira. Mina bakea lantzeko lehen gaia da. Zauria infektatuta, faltzuki izten badugu, infekzioa mantenduko da. Horrela urte batzuk ondoren gure seme-alabak edo bilobak saiatu beharko dira berriro. Bakeari eta bizikidetzari buruz hainbeste hitz egiten denean, zentzurik daukate salaketak, egiaren eta justiziaren bilaketak. Argi eta garbi bai, horiek gabe ez baitugu bakea lortuko. Ez da mendekua ez. Ezerk eta inork ez diote Mikeli bizitza itzuliko, baina bere heriotza ez da alferrikakoa izango. Estatuko krimenen epaiketa gizartean hausnarketa demokratikoa sortuko dute. Beste urraitz bat izango dira bakea, giza eskubideak eta demokraziaren garapena lortzeko bide luzean. Nola lortuko genuke ez errepikatzeko bermea. Ez dago legerik bere kabuz demokrazia defendatuko duenik. Benetako soluzioa hiritarretan dago. Kultura demokratikoa, hausnarketa kolektiboa. Gizartea kontzientzia bada eta antolatuta badago, demokrazia bermatuko dugu. Gatazkak bizitzaren zati bat dira. Gatazkak nola kudeatu da benetako arazoa. Gaizki dago indarkeria ez dela bidea. Gatazka konpondu beharrean min eta arazo gehiago sortzen ditu. Elkarrizketa da bakea eta demokraziaren bidea. Gu hitza landu behar dugu, baino ez gu gutxiena, nireak, hori erraza da. Gu guztiona lortu behar dugu. Ez dugu behar bakez apaindutako zuhaitxo ahul bat. Errealitatean ondo sustraitutako zuhaitz bat behar dugu. Esperantzaz betetako adar sendoak dituena. Bakearen zuhaitz osasuntzua, gu guztiak babestuko gaituena. Justizia, demokrazia eta giza
zuaitza. Bakea eta adiskidetzea ez da politikoek, akademikoek eta biktimek egin behar duten gauza. Akordioak eta legeak bakea gauzatzeko markoa besterik ez dira. Bakea eta demokrazia hiritarrok elkarlanean, kalean eta egunerokotasunean eraiki behar ditugu. Politikarien boterea ez da beraiena, hiritarrek emandako boterea da. Honen kontzientzia hartzen ez dugun bitartean, frankismoa ez da gaindituta geldituko. Kultura demokratikoa sendotu behar dugu. Estatua herritarren boterearen gestorea besterik ez da. Bukatzeko hau ez da zaharren eta iraganaren kontu bat. Iraganak orain hau eraiki zuen. Bizirik irauten du. Orain egiten dugunak etorkizuna eraikitzen du. Sekulako erronka dugu. Oso bizipen latzak bizi izan ditugu. Biolentziaren esperientziak asko irakatzi digu. Horren beste sufrimendu zerbaiterako balio dezala. Erein ditzagun justizia eta demokraziaren hasiak etorkizun itxarobertsu bat izateko. Gakoa jardunaldi hauen leloa da. Bakea gugandik eraikitzen. Hau da nire kontakizun psikopolitikoa. Eskerrik asko guztioi, bide honetan lagundu didazuenei, etxekoei, Mikel eta Andi, familia eta lagunei emandako animoengatik.